Benatetxe pare hau idatzi telebista. Txantra auzotik ue ikastetxeko azken albistea. Eta gureke gure sintonean gozatzera. Kaixo eta ongi etorri guztioi gure telebista saiora. Kaixo, ni Aretz naiz. Eta ni Reitz naiz. Gu Benatetxe pareko ikasle gara. Laugarren mailan gaude. Benatetxe pare txantrean dago. Gaur Amerikari buruz hitz egingo dizuegu. Aimar, Adrian, kontatuko diguzue zer den Amerika. Eta non dagoen? Amerika kontinente bat da eta 3 zati ditu. Ipar Amerika, Erta Amerika eta Hego Amerika. Kolon ara iritsi baino lehenago tribu eta zibilizazio batzuk bizi ziren. Inuitak Ipar Amerikan, Groenlandian, Alaskan eta Kanadan bizi ziren. Lautarandietako indiarrak Ipar Amerikan, Mississippi ondoan bizi ziren. Basamortoko biztalak Ipar Amerikan Hego Mendebalean bizi ziren. Aztekak Erta Amerikan bizi ziren. Maiak Erta Amerikan ere bizi ziren. Inkak Erta Amerikan eta Hego Amerikan bizi ziren. Orain, Lizek eta Nalbak inuitei buruz hitz egingo digute. Gaur inuitei buruzko gauzak kontatuko dizkizuegu. Al dakizue inuitak Ipar Amerikan lurraldeartekoan bizi zirela, hango temperaturak oso hotzak ziren, neguan temperaturak ez ziren igotzen 0 azpitik. Beraien etxeak izotzezko blokez eginak zeuden, eta ere nomadak ziren. Eiza eta arrantza oso garrantzitsua zen haientzat. Gauzak arraiatzeko lerak eta lurtzakurrak erabiltzen zituzten. Etoren bitxikeri bat. Aldakizue musuaki, inuitak musuaki zudurre gutxiz ematen zituztela? Jarraian oier eta ekaitzek Indiarri buruzko antzerkitxo bat prestatu digute. Kaixo, ni Lautarandietako indiarra naiz, eta Lumagorri deitzen naiz. Zer da hori? Bakerak dira, bartuko txandia eta arkua. hau erreza izango da. Borrokara! Arre, arre! Iai ematen diot! Ja! Orain niri tokatzen zait. Eman di! Ja! Eman dizu! Aiba, zauriturik dago. Zer gertatzen da? Eman dizudala, arkuarekin. Bueno, nire laguna izan nahi duzu. Noski baietz. Emango dugu buelta bat zaldiz. Bai. Venga, Orain, Maiderrek prestatutako bertso bat kantatuko dugu. Prest zaudeten euskal? Bai! Amerindiarrak ziren, lehen biztanleak, kanpotarrak etorri, denak pikutara. Ez zuten errespetatu, haien ohitura zaharrak, gaixotasunak ekarri, milioi galerrira. Oso amerindiar gutxi, jasan zituztenen batak, ta beti izan ziren,
txikitze bat eskeniko digute. Keizo, nola ditzen zara? Ni Amaia eta zu? Ni Luma zuri naiz eta maizentearra naiz. Haze sortea, nire lagunez zain nahi duzu? Bai, nire txakoriko zen nahi duzu. Bai, mesedez. Orduan guazen, betan bar minutu kostatzen da. Problemarik gabe. Ikusi zer polita ere nire zakorra. Zer polita. Konteidazu amerindarri buruz historia batzuk? Duela bedagin urte. Az historia polita. Baiet. Bueno, etxera noa, agur. Agur. Agur guztioi, hippie high akinger. Orain saioa eta udararen txanda da. Kaixo, saioa naiz eta udara itxoiten ari nahi zuei bitxikeri batzuk kontatzeko. Ara, udara da, kaixo udara. Kaixo saioa bitxikeria kontatuko ditugu ala zer? Bai, orain hasiko gara. Hasiko naiz, balzenekien amerindiarrak Amerikako lehen biztanleak izan zirela? Bai, eta beren arbasoak izotzaldian etorri omen ziren. Izotzubi bat zegoelako Asia eta Amerika elkartzen zuena. Bai, eta zuko alzenekien maiek idazkera hieroglifiko asmatu zutela eta bi egutegi asmatu zituztela? Bai, lehenengo egutegi gaitxolkin zuen izena, 260 egunekoa, eta bigarrena Jaaf zuen izena, 360 egunen zituen. Bai, maiak oso azkarrak ziren. Beste bat, balzenekien Kolombia 492an joan zela Amerikara? Bai, 3 itxasuntziekin, Mina, Pinta eta Santa Maria izenekoa. Hori mundu guztia daki. Balzenekien basamortuko biztanleak zuaren inguruan dantzatzen zutela eizara joan aurretik? Bai, eta samana gidatzen zuen dantza. Bai, eta pipa erretzen zuten. Balzenekien eguzkia eta ilargia jainko zirela? Bai, eta piramide maiartuak eraikitzen zituzten beraiei gurtzeko. Bueno, orain joan behar naiz. Agur udara. Agur. Itzain zaioa. Zer daukagu orain? Orain itxasme eta garaziren txanda da. Asia. Asioa. Agur. Kaixo, ni Naroa kazetaria naiz. Gaur bizita oso berezi bat izango dugu, Loreurdin indiarra. Kaixo, Loreurdin naiz eta nire bizimodua kontatuko dizuet. Zuei arraro samarra irudituko zaizuen nire bizimodua. Beno, Loreurdin, zer kontatuko diguzu? Ni Amerikako indigena bat naiz. Hau da, nire familia oraindik ez dela amerikanizatu. Lehenik eta behin, ze tribukoa zara Loreurdin? Dakota tribukoa naiz, eta nire aita Dakoten burtzagia da. Zeiturak dituzue? Ohitura asko ditugu. Zintzuk dira, esan aldituzu batzuk? Bai noski nahi dituzenak. Orduan hasi gaitezen. Bufala oso importantea da guretzat. Guk gure ohiturak asko errespetatzen ditugu. Adibidez, eza baino lehen zuaren inguruan dantza egiten dugu. Eta nire aitona xamana da. Indiarren hastia. Zuaren inguruan dantza egiten dugun bitartean, xamanak bitartean jainko gorenei izan sortea ematea eskatzen dire. Zergatik behin importantea bufaloa? Bufaloa asko aprobetxatzen dugulako. Ezurrekin hainbat tresna egiten baitugu. Aragiaian, tresnak, eta bar. Bueno, horrengoan etortzen zaren. Bale, agur. Agur! Segidan, urko eta zierek informazio interesgarri bat kontatuko digute. Guk Amerikatik Europara ekarri zituzten produktu batzuk aipatuko ditugu. Kakaoa, patata, tomatea, piperra, artoa eta tabakoa. Eta Europatik Amerikara hauek eraman genituen. Zaldia zenbat edare alkodunak, behia, txerria, ardia eta gaixotasunak eraman genituen. Jarraian beste antzerki bat ikusiko digutu. Etorri nahi. Begira lagun, mundua gorobila da. Nik uste dut hori ez dela egia, baina konprobatu nahi duzu erreginari dirua eskatu aldizu, iterzentziekin, azera joan. Ze ondo, apostu egin doiko dugu. Bai, erreginak diru eman dugutelako. Oazen! Itxaron, nizuro bidaia ez dut egin nahi. Ba, arre horrean egin beharko dugu.
Nik irabazten badut hemen geldituko gara. Eta nik irabazten badut Asiara joango gara. Ongi da! Arri horriar! Arri horriar! Ze ondo, irabazi dut! Guazen ikasontzietara. Hau desastra, 2 hilabete pasare dira eta oraindik ez gara iritsi. Bai, laguntzen hasia naiz. Lurra! Asiara iritsi gara! Baina, hau ez da Asia, beste kontinente bat da. Guazen denoi esatera. Famatuak egingo gara? Bai. Agur! Orain txiste batzuk entzun nahi dituzue? Bai! Odei eta odei, etorri! Kaixo, odei eta odei gara. Orain txisteak kontatuko dizuegu. Zein kafe motaratzen dute txinatarrei? Cappuccino? Bai, orain zure txanda. Eta zer dago Amerikaren erdian? Ez letra. Bai. Eta zure txanda. Zer pisatzen du gehiago, lesto kilo bat? Edo arabi kilo batek? Arabia? Ez, berdin pisatzen dute. Nire kapitaina, indiarrak eta dor. Nola datoz, lagun bezala edo etxe bezala? Nik uste dut lagun bezala. Denak elkarrekin dator. Jarraian Julenek eta Zierrek istorio bat antzeztuko dute. Epa patxiku! Kaixo patxi Amerikara ibateko prest? Bai, prest. Ailegatu gara. Ardiak lapurtu dizkigute. Korri! Geldi lapurrak. Harrapatu ditugu. Kanibalak dira. Korri, hegazkinera! Ihes egin dugu. Eskerrak, goazen Washingtonera. Ailegatu gara. Goazen lan bat bilatzera. Medikoa gara eta beraztu gara. Horrengo, mai buruzko gauzak kontatuko dizkizugu. Maiak herrialdeko Amerikan bizi ziren, eta zibilizazio handi bat zen. Nekazariak ziren eta artisau onak ere bai. Piramide mailakatuak egin zituzten. Adibidez hau, hemen beriankoak gurtzeko zituzten, eguzkia eta energia. Astronomo eta matematikari oso onak ziren. Hala ere bere desagerpenari buruz informazio gutxi daukagu. Kaixo, gure saioa ia amaitzen ari da. Ongi pasa duzue? Guk hau dena prestatzen oso ongi pasa dugu. Eta orain kanta honekin bagoaz. Ameriketara nintzen, zergi mori gabe. Handik etorri nintzen maitia, 5 milioien jabe. Txin, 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 diruaren hotza. Aretzek ematen dit maitia, bihotzean poza. Txin, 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 diruaren hotza. Aretzek ematen dit maitia, bihotzean poza. Iaia ematen diot. Bueno, orain niri tokatzen zait. Ebati! Ebati! Ja, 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 eman dizu! Arri horriak, arri horriak. Ze ondo, irabazi du! Eta orain, saioak eta Irune. Benate txepare hau idati telebista. Txantra hausatik ue ikastetxeko azken adistea. Eta zkureke
gure sintonean gozatzera.